Bueno, bertze behin hementxe gaude, kasu honetan Basaburuan gaude, hemen dugu mendibizikletako zentroa edo MTB Basaburua Bike Park. Manukin gelditu gara, hitzordua egin dugu, berak agitzongi esplikatuko gaitu zertan datza BTT zentru hau, berak azalduko digu xetasun guztiarekin ze aukerak eta izango ditugun, hasi que demora galdu gabe, guazen ikustera, aber Manuk zerraten digun. Bueno, Manu, eskerrik asko nerekin hemen elkartzeagatik. Ikusten duzun bezala, ni bizikleta eskutik ez du soltatzen, ikusten duzu ere bai bizikleta gainin zaudela, hemen gelditu gara, aizarotzen gaude, eta, bueno, aurkeztu zure burua eta arran zergatik gelditu garen hemen zurekin. Bai, hori da, egunon, ni Manu naiz, hemen Basaburuko Basaburu MTB-en ibiltzen den, lanen ibiltzen den eta mutila, eta bai, gaur aizarotzen gelditzea tokatu zaio, pixkat ikusteko ere hemen ingurun dauzkegun ibilbideketa, eta... Hori, zuk erran duzu, Basaburua MTB, esplikatuko gaituzu guantxe zer den, hori da, okerrez banago, mendibizikletarekin edo modalidade hori dagon olako parke antzeko bat, bizikletarekin jitxierak eta egiten dituzten gauza da, ez? Bai, Basaburu MTB, zuk esan bezala, Basaburua Baiaran ine daukegun zentru BTT bat da, ez? Gehien bat mendi bizikletarako daukegu bideratuta, baina, azken aldien grabelan asuntoakin eta hasi gara beste ibilbide mota batzuk sartzen eta esango nuke ni gaur egun dela maila guztitarako txirrindularik gozatu dezaketen zona bat. Bale, sartuko gara gero pixko bat antzinago xehetasunan zer aukera ematen ditu, baina goazen pixko bat atzera eginez, ez? Nondikan nola sortu zen, ze urtetan sortu zen, nortzuk sortu zuten, nola izan da proiektu honen antzinkari hau? Proiektu hau izan da gehien bat beste leku askotan ikusi dezakegun iniziatiban antzeko, ez? Lagun talde bat biltzen da, mendi bizikleta gogoko dutenak, eta hasten die inguruko bidexkak mantentzen eta ikusi ginune, ja beste referentzia batzuk baginu zen, zona zero aintzan, eremua eugi alden eta okurritu zitzaione udalai proposatzea, bitu aukera hauek dauzkeu eta zeo zein ditekela, ez? Udala momentu hortan alde zeon, eta proposatu ginen ibilbide ofizial batzuk, beraiek lagundu intziuten ere zerbitzu sozialetako langile batzuekin, eta pixkanaka hasi zen hor ibilbidea gehitzen. Azken urteotan asoziazio ofizial bat daukeu, eta gehien hortik bultzatzen dena, eta lortu deure ez inguruko jendea bakarrik ekartzea, baizik eta Iruña, Donostia aldeko jendeak ere pixkat sentimendu hori eukitzea Basaburuak irgekiko, eta azken aldin asko laguntzen nahi zaio ere jende guztie. Hori galdetu behar nitzun, hasieran erran duzu, hemen bertako mendibiziketan ibiltzen zinetenek, ikusi zenuten aukera bat egoten altzela hori sortzeko, baina realmente bazenekiten, hasieratik bazenekiten hau hainbertze zabalduko zenutela edo hasierako zuen helburua zen zuentzako, eta gero ikusi duzue honen ez dakit, azitu dela eta aukera dagoela, ez? Kanpoko jendia etortzeko eta horrek ere turismo bat onat ekartzeko, ez? Bai, hori da. Hasieran gutzako zen, gure gozameneako. Baina ja nire bueltak ematen hasi nintzen buruei, azkenen ni beste lan batetan neon, eta ni kontuatu nintzen hau zela nire mundua, hau gustatzen zitzaiela gehien bat, eta hontaz bizi inahi nula. Eta momentu hortan, ja buelta inflexio puntu bat izan zen, non ja hasi ginen pentsatzen, besteekin hitzein nun, behitu, ideia hau dauket, zen iruditzen zaizue, eta
beraiek ere ados zeuden, azkenen, bueno, ez gutzat bakarrik, inguruko komertziontzat ere, Hori da. positiboa izan zitekeela. Bai, ezagustarazteko ere bai, hemengo eskualde hau ere bai, ez? Hori ere zuentzako ona izango da, eta batez ere, pues, herriko, ez dakit nola erran, komertzioak eta horrentzako ere bai ona izango da, ez? Suposatzen dut hau ere bai, igual ez negu aldera, baizik eta uda alderaren abarituko duzutela, ez? Bisitariak. Bai, azkenen bizikleta zikloturismoa da asko desestazionalizatzen duen turismo modu bat. Urte guztien eduki ditzakezu bisitak, eta zu kontuature Basaburua historikoki, turistikoki ez dela bat ere ezaguna. Iruñeko batik galdetzen diozu Basaburuan ondaon, eta eso que es Ultzama. Orduan, bueno, pixkat ere hori lantzeko, guk ere ikusi genuen aukera ona zela. Ze ongi, suposatzen dut hau dena martxan jartzeko eta hori dena atzetik lan pila bat dagoela, ez? Hor, suposatzen dut erranduzu, ez? Udaletxeak ere hor egon duela laguntzen, baina hor elkartu izan zarete, ez? Laguntalde nahikotxo edo izan duzue laguntaldez aparte auzolanean ere lan egin izan duzuela hau dena martxan jartzeko, ez? Lan hau nitz, ez? Bai, hori da, azkenen proiektuan atzetik ordu asko egon die. Gehien bat, finantziazioa falta izan delako, eta bigarrenik pasio handie egon delako. Orduan, bueno, koinzituzun ere COVID garaiakin, eta, bueno, bakizu etxen konfinatute egon behar ginela, baina gu mendien egoten ginen egun guzia. Eta horri esker, asko aurreatu ginen. Horre duzu, finantziazio aldetikan ere bai, arazoak izan dituzue, edo alde horretatikan ere ongi lortu izan duzue, Nafarroako gobernuak horre bai zerbait eskua sartu du, edo... Hasieratik oso zaila izan zen alde hori. Gehien bat gure artean bultzatu ginen dena, eta bai egia dela 2023tik aurrera horbean diru laguntza, subentzio batzuk hasi ziren ematen, donazio batzuk, eta guri asoziazio hori subentzio bat eman ziuten. Eta horri esker, askoz baliabide gehiago sartu aldi izan dizkiogu proiektuari, askoz denbora gehiago eskaini, gaur egun, ni adibidez trail builder bezala, bideak mantentzen eta a tiempo completo nabil, orduan, bueno, egia da asko errestu ditula. Ostra, denbora gutxian ere ikusi da, ez, nahiko azitu dela, edo hori antzina eraman duzuela, eta hori azkenean lana eginez lortzen da, ez, lana egin gabe azkenean horrelako gauzak ez, eta guain ja sartuko gara pixko bat, erranduzuna, ez, MTB, ez dakit nola deitzen diozuen, Basaburua MTB Park edo nola deitzen diozue, edo... Bai, alde hortatik dago, Basaburua MTB zentroa. Hori da, zentroa. Basaburua inguruan, maila desberdinetako bidexkak eukiko genuzken zonaldea, ez? Eta gero hor barruan, adibidez hemen Aizarotz herrian, gehitu dugu skills area bat, bezala ditzen dena. Da, habilitate lantzeko parke bat. Eta hemengo inguruko mendian dauzkegu bidexka desberdinak, motzak, eta denetik daukeanak, saltoak, peralteak, oreka mantentzeko, lantzeko estrukturak. Eta, bueno, hori da gehiago, hemen sortu ginen iniziatiba bat, bertako gazteak ere formatzeko. Bertan klasek ematen ditugu, eta, bueno, pixkat ere, azkenen beraiek egon behar die hemen gu faltatzen ganen. Eta, bueno, izatearen nozio horiek nola zaindu, nola konportatu mendian, beste kolektiboekin ere respetu eukitzea, eta, bueno. Ze ongi, zentru honek, igual ez dakinak edo ulertzen ez duenak, hau konparatzen dugu adibidez, igual eski estazioan daude nolako pistan bezala ez, koloreka sailkatua, zailtasunaren arabera, ez? Hola funtzionatzen du. Hoi da, azkenen eski estazioetan bezala, maila desberdinak daude, bizikleta munduan joan entzien berdetik beltzera. Berdea izango zen hasi berrientzat, urdine erdi mailakoa, gorrie zailtasun ertainekoa, eta beltzak zailtasun handikoak. Orduan, zuk aukera aukezu adibidez, Basaburuan orain dauzkegu maila desberdinetako bidexkak. Zuk aukera aukezu gure web horrein sartzeko, basaburuamtb.com, eta zure mailan arabera ikusi ze mailatako bidexkak komeni zaizkizun, ez? Eta, bueno, ibilbide guztiak hor sartuta daude, orduan... Ze ongi, hor aipatuko dugu gero bukaeran ez, aber hau dena non ikusi aldugun, ze suposatzen dut ere gaur egun sare sozial gabe ere bai, igual kasik ez gara deus, eta pentsatzen duan dut ere bai, sare sozialari esker ere bai, denbora gutxian ere zabaltzen dela pila bat, ez? Baina zentruak ze
bertzelako eskaintzak ematen ditu bizikleta alokairuak, badaukazue tabernarik edo ez, edo proiektua dago, eta gero ere solastuko dugu etorkizunari begira ze proiektuak dituzun esku artean. Bai, guain asoziazioan aldetik, hasi galantzen ere inguruko komertzioekin harremanak, ez? Azkenen, beraiek ere ikusten dute, bideak geroz eta hobeto egonda, jende gehiago etortzen dela, ordu nahi die implikatzen ere, kolaborazio bat iken, ez? Kuota bat ordaintze dute, eta guk gure gorrian dauzkegu zerbitzu asoziatuak bezala. Bai etxe ruralak, bai tabernak eta bai denak. Ze ongi. Horre azkenean elkarlanean ere bai dena, denentzako onuragarri da, eta hori gero bizikletak alokatzeko aukera ere bai norbait etortzen balin bada, aukera izango du. Bai, oain arte ibili galanen zizurreko biraka baiz dendakin, baina, ja beste proiektu pribatu bat aidateatzen hemen, diru laguntzan itxaroten nahi ere, baina, asmoa da hemen bizikletak alokatzeko jartzaia bertan. Ze ongi, tabernarik edo badago zentruan bertan, edo oraindik ez, edo... Ez, zentroa azkenen fiktizioa da. Ez dago zerbait fisikoa. Area de akogida bat, baina, azkenen informazioa dozein establezimentutan bilatu ezakezu. Hori da, gero, aipatu duzu ez, web orrialde bat dagoela hor informazio pila bat, ere sare sozialak, nola dute izena web orrialdeak eta sare sozialak, non ikusten aldute edo informatzen aldire zentru honei buruz? Bai, saburuemtb.com web orrian informazio guztia dago, gaina lehen urten sartu ginen gehitu ginen plataforma bat, non zuk ikusi dezakezun bidezken egoera zein den. Abira. Orduan, kriston euritea bota baldin badu, terreno batzuk beste batzuk baino aguantatzen du. Orduan bertan ikusi dezakezu, hau, egoera hobean daudela. Ze ongi. Eta gero sare sozialetan, Saburu MTB, hor Instagramen gehien bat, nahiko aktiboa da, hor bideo desente iten. Bai, pertsonalki erramarra dut nik ere bai, agertu zitzaidala zuen Instagrameko kontua, eta ikusi nuen hor, aipatu duzun bezala ez, gaztetxoak eta hor nola dauden inplikatuak ere bai, ibilbideak egiten edo konpontzen eta mantentze hori, eta azkenean hori, zuk erran duzuna gero ere bai, irakusten diozu ere bai, atzetik ere lan hori errespetua mantentzen eta horrelako gauzak. Eta pixkoa bukaera ematen, pertsonalki Manu, bizikletarekin ikusten dugu zuretzako ofizio bat bihurtu dela, baina suposatu nahi dut antzinetikan afizio bat zela, nondikan luzaizu zuri bizikletarekin afizio hau? Ni, Beruete herrin bizi naiz, baina ez herrin bertan, baserri baten. Orduan, egunero herria jaisteko bizikleta erabiltzen nun. Eta nik uste proiektu honen hasiera, naiz eta igual hain bisibila ez izan, bertan sortu zela, afizio horrekin. Azkenen, herria jaisteko karretera erabiltzen nun, baina aukera ikusi nun, menditik jaitsi zitekela herrira. Eta hor iriki ginen lehenengo bidezka, eta hortik aurrera mintxe gabiltza. Bigur pila ipeatuta. Ikusten dut. Manu, nire partetikan, eskerrak eman, esplikatu diazun gauza guztian gatikan, idutzen zait, geroz eta aukera gehiago ere bai daukagula olako, batez ere guain ikusten dena Nafarroan olako zentroetan, ez dakit, hitza emango izu zuri zerbait ere antzi balin bazaizu edo zerbait ere deialdia edo nahi balin baduzu aukera emate dizut orain egiteko eta zuria da hitza. Bai, nahi gustatuko litzaieke gehitzea, azken aldin asko haide hitz egiten zikloturismoan ingurun eta ikusten nahi gana Nafarroan iniziatiba asko daudela, bai hemen Basaburuan, bai Eremuan, bai Lesakan. Eta nik gustatuko litzaieke zentzu gehiago ikusiko nioke Nafarroa bezala pentsatzen hasiko bagina, ez? Ongi dago iniziatiba desberdinak egotea, baina kanpotik norbait erakarri nahi baldin badu, eskaini barra diogu zerbait kompletoa. Eta, nik uste hasi beharko ginatekela pentsatzen, beste zentroekin elkarlan bat iken, eta hori lantzen. Pues hor utziko dugu, norbaitek aditzen badu eta idea gustatzen bat zaizu, badakigu horreri jarri behar den horrekin kontaktuan, bertzerik gabe eskerrik asko, eta espero dugu hau dena antzinera segitzea, espero dugu bisitariak etortzea, eta seguro nago zuek jartzen duzuen gogori eta lan hori gero bisitariek eskertuko dutela, eta bertzerik gabe segituko dizugu sare sozialetan, eta nozbait ere okurritzen bane mazait, etorriko naiz, eta nik neuren prebatuko dut nola funtzionatzen zen. Así que eskerrik asko Manu berriro nerekin elkartzeagatikan, eta ongi segi. Hale, zuei, eta nahi zunen bakizu, hemen laune okezu, ibiltzeko. Aitzongi, eskerrik asko.
Bueno, Santos, aipatu duzu ere bai, bueno, karreterako biziketaz aparte, ariztegin ibilbideaz aparte, badagola bertzelako ez dakit erran parke bat edo, ikusi dut hor barna kartela, bai ingelesez, euskara, Basati Park, horreri buruz, zer da, edo nola sortu da, zerraten alduzu Basati Parkeri buruz, edo? Basati Park ez da parke bat, da Bailaran, nola Beroete, Arrarasen, eta hola, badie jetxiera batzuk bizikletaken egiteko. Die jetxiera batzuk nola izan litzeke eskiatzeko pistak kolorez markatuak izaten diena, erresagoa diena die berdia, gero daude gorriak, eta zailena die beltzak. Orduan dire, eta daude, menditik joaten zen normalki goiti, eta gero jetxiera, alduzun bezala jetxiera. Hori suposatzen dut, udalarentzat inbertsio bat edo zerbait ere suposatu du hori sortzeko edo horrelako zerbait ere? Gutxi. Egia da, dago hemen Bailarako pertsona baten gain gauza, berari gustatzen zaio tema hau, aspalditik berak nonbait ikusi zuen, eta hasi zen hemen egin behar zela. Bere lagunakin talde bat joan zen egiten, eta berak hasi ziren prestatzen bideak, die lehenauko bide zarrak, eurrateatzeko mendiako bideak, lehenauko traktore bide zarrak, eta horiek, hasi zen moldatzen garbitzen eta hori, eta horietan egiten bideotatik. Orduan bai badago talde bat nahiko kozkorra Bailarako jendiakin, eta pertsona horrek, eta egiten dute, ez dakit, hilatin behin, zera lanak hori mantentzeko. Bira. Aipatu duzu, bueno, solastuko dugu, ezaugarri moldatzen garbitzen eta hori, eta aipatu duzu, bide diferenteko zailtasunaldetik, bide diferenteak daudela, kolore banatua, ez? Hori erraten aldugu ezaugarrietako bat izate aldela, zer gehiago eskaintzen aldu Basati Park horrek, edo ibilbide, osea, badauka ostaturik, badago lekugunen bat egoteko, edo... Bai, jendia etortzen dena da pixke bat tema hori segitzen duela. Badire jetxierotatik uste dut badira Alsasun, Lesaka, badiela toki desberdinetan. Orduan ja bada jendia etortzen dena goizetik, zea horiek egitera, badie taldeak organizatzen dutenak eta gero hemen egiten dutena bazkariak ostatutan eta gelditzen diena bazkaltzera. Eta, bueno, badire, da jende bat hori bere perfila pixka bat afizio hortara egina dona. Orduan erraten aldugu erabilpen handia dula inguru horrek, ez? Bai, asteburu guztietan badago hemen jendea, eskolatik ateatzen die gehienak, kotxiak horrezten dute, eta hori autokarabanekin etortzen dire, o monogolumenak eola, eta hortik... Hori galdetu behar nitzun, ze bisitari mota hartzen aldu horrelako ibilbide horiek, ez da igual familiakoentzako prestatua edo zer motatako pertsona bisitariak dire? Ez, da jendia pixkoa deporteko gauzen pixkoa sartua da, jendia bai, da txirrendula pixkat burun barnen sartua dokin jendia da. Suposatu nahi dut, hemen Basaburuako biztanleriak ere badakizue, baduzu jakintza erabiltzen dutela? Gutxi. Bai, bertako jendia, Beroetekoa eta hola, gazteri izahotzen dute non dauden pistak eta zerbait gesten dut, prueba hola egiten dute. Bino ez da kanpotukoa etortzen den bezala, fuego, ez, gesten dena bideoiek. Honek, ze eragin ekonomikoa ere bai, Eurobeloakin ere aipatu dugu, horrek ere bai suposatzut herriantzat ere bai eragin ekonomikoa izango duela, ez? Bai, bueno, aiztin esan duna, azkenin jendiok etortzen dire, janari ose behar dute, berak bazkaldu behar dute, eta gelditzen die, hemengo inguruko ostatutan, batzutan etortzen die familia igual, semia, joaten dire, joaten dire ibiltzera bizikletan, eta bestia gelditzen di inguruan tokia ikusten, oseak ez da, da gauz bat konpartitzen duten egualdenak. Zuk erran duzu orain, lehenagoko bideen berreskurapena edo hori baliatuz horreri buruz, pixkot ze ingurumenan inpakto handia izan du hori sortzeak suntxitu da unitze horrelako gauza edo minimoa izan da?
Gaurko egunin dagoen bezala, badu baimena guzia, badu inpaktu ambientaleko permisoak eta dena ongi dago, zengatik hori ari gara lehenako bidea rekuperatzen eta lehenako sendak eta hortik ari da egiten gauza, orduan ez du ematen inpaktorik duena. Bai, izaten alitzeke, hau, gehi hora joan izan eskioz, igual bai izaten alitzeke gauz bat gero neurrik igual hartu beharko litzela. Bino, hasiera batean oso kompatible da ingurugiroakin. Suposatu nahi dut horrek ere bai, ja zuzenduta dagoela igual bertze mota, errandugun bezala bertze mota bateko bisitarientzako, horrekin ere bai, erraten aldugu arrisku maila ere bai, handiagoa dela hor parte hartzea edo hor ibiltzea, konparatuz igual ariztegien ibilbideakin alderatuz edo, badago... A ber, niri zailago iruditzen zaie, osea, pentsatzen du riesgo gehiago izanen dula. Da, pues hori, aiztin ejemplo jarri dutena eskiatzera joten den bezala jendia. Osea, badia jendia, jartzen dira ziztu batean, pues hori, istripu izaten badu, izanen du kristona. Bai, hor ere bai, suposatzen nahi dut, pertsona berak edo bisitaria berak kostiente edo autokritika bat egin behar du, eski estaziotan gertatzen den bezala, ez, berak jakin behar du bere maila zein den, eta erabakitzea ze pistatatik jaitsi, eta azkenean ere bai, pista zail batetik sartzen baldin bada, bere maila ez baldin bada, bere buruaz arriskoa jarri gain, mobilizatzen duela jende pila bat ere bai berari hartatu ahal izateko edo reskate bat gertatu behar baldin bada, ez, alde horretatikan, ongi. Santos, ez dakit, zerbait ere gehiago aipatu nahi baldin baduzu solastu dugunari inguruan? Bai, bueno, esan ontatik ere sortu dela eskol bat, umi txikiak, 7-8 urteko umiak, mendiko bizikletaken ohitura hartzeko, egiten da eskola bat, egiten dute ok berak, taldea hau ematen dutena sendok, egiten dute hori umi txikiari, bailarakoari, akusten diote, gaina kobratu gabe, eta akusten diote bizikletaken ibiltzea, saltok egiten, nola behar duten eta hori, ja txikitatik jakinen gainin eoteko. Beraiek ere, txiki horiek, eskolakoak ere bai, mantentze lana erranduzu igual ez dakizu hilabetean behin iten ere bai, parte hartzen dute ere bai, txikiari ere amaten dute bai. Hori ere ongi dago, zeren horrela txiki-txikitatikan ere bai, ez dugu erramar lanean jartzea, baino implikatzea auzo lana, auzo baiara honetan, ni bizi naizen baiaran bezala, herri txikia garenez eta azkenean auzolanak ere badu bere garrantzia eta hori eskertzen da, ez? Herriaren onurantzako, ez? Bai, eta hola ikasten dute, jetxera baten nola egiten den, zengatik egiten den manera bat, eta nola egiten den bestea, txikitatik ikasten baza egiten hori gero bazoaz ikusten. Hoi da, zeren denak ikusten dugu gauza bat norbaitek antolatzen duenean, ja egina, ez? Baina ez dire konturatzen, ez gara konturatzen atzetik ze lan pila dagoen hori, zuretzako hori prest egoteko eta zu etortzeko etxetik onat eta dena prest egotea, ez? Hori ere ongi dago txiki-txikatikan konturatzea eta gauzak egiteko edo zerbait nahi izan ezkero atzetikan, lan bat dagola, ez? Hori ongi dago eskola bat izatea. Eta gero, ja txikitatik, akusten baditzen, nola ibili behar den txerendula, ohiturarea handiago hartzen duzu gero gozeitzeko txirrendulak ibiltzen. Nola etxerak, nola beste bizimodu baten, osea, normalki gero, jendi hori, erresago da bizikletakin eta onata ibiltzea gero ere. Bueno, pues Santos, eskerrik asko eman dizkiguzun informazio pilagatik, egiarran gustora etorri naiz eskualde honetara, erramarra dut gutxi apenas bisitatutako eskualde bat izan du dela eta eskuzabaltasunez hartu nauzuenegatikan alde horretatekan eskerrik asko, nik segituko dut nire ibilbideak egiten, ariztegien ibilbidea aber lortzen dudan egiten eta gero Eurobeloaren zatia ere bai egiten, beraz eskerrik asko berriro gurekin onat elkartzeagatikan eta ikusi arte. Vale, venga, pues ikusi arte. Vale, aio. Bueno, ikusi duzuen bezala, eskerrak Manuri, Manuk eman gaitun informazio guztia
agitz baliagarria izan du da, espero dut pues, gustoko izatea beraiek eskaintzen duten aukera hori, adin guztietako aukera dago, hasi que hor utzi dugu sare sozialetako beraien kontua eta informazioa, hasi que pues, aukera balin baduzu eta animatuko balin bazineten, hortxe duzu aukera, ni hemen despeditzen naiz, hurrengo etapan ikusiko dugu elkar. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.